Ospitaletik irten ginenean, Patxi puzkerrez horritu nintzen. Ondo egongo ote zen. Haren aitaz, haren amaz. Txikitan osoan eskutaketan jolasten ginen sasoiaz. Auzo saldatu zuten arte. Barruan sentitzen nuen zerbait zorni banio bezala. Gaizke portatu izanaren zera hori. Kulpa, errua, hori da. Eta amari eskatu nion mesedez, Patxi puzkerren etxera eramateko. Berarekin hitz egiteko beharren eukala eta. Ideia ona iruditu zitzaien amari eta aitari. Biei. Eta amak idatu zuen araño. Hasieran ez nengoen oso ziur timbreaz eta hiruzpalau jo ondoren, Patxi puzkerren amak erantzun zidan. Arratsaldeon, Markel naiz. Patxirekin hitz egin behar dut. Esango diozu jaisteko mesedez? Eskerrik asko. Pare bat minutura, atariko argia piztu zen, eta agertu zen. Eskerreko begia belzturik, mantxo-mantxo. Barkatu aholko aldidak, Patxi? Ezin dudan jo behar, izugarri sentitzen diat. Baina Mikel nire nahia du, ulertzen alduk? Min ematen didak horrelakoak esaten dizkidaanean. Mikel kriston tipoa duk. Zer egin dikiri? Honekin bekatu behar diagu, ez alduk uste? Arrazoi duk, Markel. Txikitan lagunak gintuan. Barkatu harren. Gauzak asko aldatu ditu. Ik eure bizitza daukak, nik neurea. Sentitzen diat Mikelekin daukaan arazoa. Baina ez aiz bakarra. Nik ere baditiat beste arazo batzuk. Eta hemen bakoitzak bere ere utzi behar ziok. Lagunak izango gaituk berriro. Oraindik ere hala nahi baduk, behintzat. Baina orain etxera itzuli behar diat. Sentitzen diat gertatutakoa benetan. Zur eta lur gelditu banintzen ere, asko eskertu nizkion hitzok. Eta besarkada ematera horbildu nintzaionean, atzera eman zuen pausoa, eta eskeiretan gora bilatu zen ziztu bizian. Zer demontari zen gertatzen? Zein zen nik Mikelekin nuen arazoa ba? Arazoa, nik Mikelekin? Hemen bakoitzak bereri utzi behar ziok. Eta Patxik? Ze arazo zuen Patxik? Markel, zer zaitez autoan? Euriari du eta...